Katalingune zerbitzua linboan dagoela, era irregular batetan atentzioa edo arreta ematen, 3 pertsonekin eta Kattalingorriari da sostengatzen zerbitzua, ez dagoelako inolako kontraturik, ez dago ezer juridikorik bermatua Nafarroko gobernuarekin. Orduan, bueno, kaleratuak izan gera 3 lankide eta beste 4 lankideak ari dira momentu honetan antolatzen, Nafarroa hartatzeko, baina askoz ere kalitate gutxiagorekin eta baliabide gutxiagorekin. Pero Iruñean zerbitzua zentralizatzea suposatzen du Nafarroko landeremua bilutsik uztea. Hemen ematea bakarrikan suposatzen du izugarrizko atzera pauso bat. Orain Nafarroko herrietako LGTB pertsonek eta beren senideek Iruñeraino etorri behar direla. Orain arte Kattalingunek egiten zuen lana zen Nafarro osoan sentsibilizazioa, herriz herri, udaletxeekin, kultur eragileekin, kulturretxeekin, eskolekin lan bat egiten zuen eta bueno, hori dena bertan bera geratu da. Orain argi dugu hau izan dela zuek egin duen maniobra bat, Kattalingorrik orain arte egin duen lana berenganatzeko. Ez dugu beste zentzurik hartzen, ez dugu lertzen zergatik ez duen hitz egin nahi, kolektiboarekin, ez dugu lertzen zergatik ez duten hitz egin nahi Kattalinguneko profesionalekin, eta zergatik ez duten kolektiboarekin kontatzen proiektu berri bat egin nahi badute, proiektu hori denen artean partekatzeko eta eraikitzeko. Hori da guk eskatzen duguna. Kalitatea mantendu, plantilla mantendu, proiektua mantendu eta batez ere errespetua, kolektiboarekiko errespetua. Venga, peña, ardira, okupatu erdia, venga, tenés un polo.